Etxeari eskatzen diogu armak entregatu eta desegin dadila, adibidez, gure puri-purian dagoen gaia da, eta haren gaia, eta txak komunikatuko eskorra bota du. Edo beste hau, eta barrik ez du hitz egin. Hemen beste lagun batzuk, guk aspaldi txikita bintzat, frigopiak mordoa janditugu eta Froilan jaunari egin dioten edizio berezia. Erakutsi digute, zulo eta guzti. Gaurko gonbidatuak etzuen erorikorik izango izan ari zela, Espainiako erregeak bezala, baina bai akaso txirrindu gainean zebilela. Datorla Leire Olaberria! Ongi etorri, Leire! Bueno, Leire Olaberria Australiatik dator. Ez da, jetlagik badaukazun edo ez, edo... Piskat izan dut, baina gainditu dugu, ja. Ez. Hori da, jetlagena oso aitzakia politia da bidaian doazenak eta urrutina joaten direnak eta zorte hori daukatenak gero beti izaten dizute pena pixka bat ematen aldera. Ez, bueno, jetlagakin eta oso gaizki ez du lorik egiten eta hori dena... Ez, bueno, nik uste du bizitza normala egiteko ez dela arazorik, ez? Eta turismo egin behar duzunean, berdin zaizula logure arratsaldeko 6 edo 7 izan. Baina gorputza astindu nahi dezunean eta zure emaitzatik onena eman nahi duzunean... Ez dago ni beharra delago bideia luzea. Bai, baina, bueno, nik uste dut lekuak pena merezi duela eta, bueno, azkenian oso urrun dago, baina oso gustura joaten garen lekua da. Lare, telebistarako presta dute etorri zara, Zuk uste? Bai, oso konjuntu dute. Bai, badirudi hitz egin gula aurretik. Programa elegante egingo du, seguro. Guazen baira! Asistera kontat. Horrela jotzen eta, ez? Hori aio keixa hori. Bueno, gaur hemen daukagun jokoa. Desberdindu beharko duzu, Leire, entzungo ditugu deiadar batzuk, eta ia, tenislari bat dan, pelotari jotzen, ala dortoka bat larrua jotzen. Wow. Ematen du bi mundu diferentea direla, ez da? Ba ez, oso antzandia daukien gauza bi dira. Eta Leire bi karrera ditu. Aizu. Turismo eta magisteritza. Dortokekin zer ikusi. Ez daukate. Bueno, ikusiko dugu orain dokumentaletan ere bai aditu bazaren. Eta entzun dezagun lehenengo audioa hoia. Dordoka. Dordoka? Bai. Bai? Dordoka dela dio Leirek, ia den, ikus dezagun bideoa. Azpikoa, ez da enteratzen ari, ez da enteratzen ari, nik ez da egit, intentzio handia zegoen, baina, en fin. Azpikoa... Tranquila. Igirri bez. Hau zer da, arra eta emea, arra eta arra... Ez da egun gehiagik galdetu, ze baselinarik ez daukagu hemen, eta, Iban, guazen bigarren audio bat entzutera, Leire, ondo ari zara? Norrakatu behar da. Socorro, tenislaria Leire, bai, ikustezagun, igual bai, Potentea emakumea, Zer necesidadea da. Zer necesidadea, neketxeak etxen ere olako Nik tenisan jogatu izan dut, baina hainbeste eskandalurik gabe, Bueno, ez da, hainbeste demostratu beharrik ere, Bueno, ondo ari zara, ikus dezagun beste 3. bat, entzun dezagun. Dordokekin jarritzen dugu, ala? Bai, ez da. Dordoka lehenengo horren antza zeugan gehiago, ez da? Igual, buelta eman dute orain edo. Buelta eman dute igual. Eta mutilak ziren. Barrak, nizte esan. Buelta eman daiteke bestera ere, Iban? Bueno, ikuste ezagun Leirek asmatu duena da. Hortxe, indarka. Bueno, bai, oso Leire, txapeldun. Honetan ere, kampeona. Eskerri asko aitzea. Leire, denbora gehiegi pasatu gorre etxe. Eta gu normalean goratan ediltzen gara astoratuta eta jola egin behar dugu. Zuti, Xabi San Sebastian dato. Apa, beldura bat izut, lasaitu Leire, ze belorromo kaskoik enekan, eta hau ekarriet. Balioko luke ez da? Etzegia, nik. Gauza bat aitortu berrizu Leire, nik belorromo karrerak ikustakoan, sensazio fisiko berezi bat. Atzet. Gorputza jute zait pixanaka, okertzen. Bai, ala? Bai, izan ditu. Zuzu horren beste buelta manda geho, biziketatik anjetxi eta gorputza ez da dizu bizkat
Zeak egiten. Zentrifugatuta bukatzen dira. Bai, zentroak galdu bezala. Bai, bueno, kuriosoa da beti eskuineko alderdia, garatuagoa dakagula ezkerrekoa baina. Bai, txerri iberikoak berdina izan dut. Bai. Baraka joka, Nik azkara egit. Aizu eta... Igik ere konparazio txukuna egin du, bai. Ja, igual ez da... Igual, hobeuen fragarekin edo konparatzea, errena zuelako, baina txerri iberikoarekin. Eta leire, belodromoan garrantzitsuna zer da. Abiadura, erreflejoak horren beste jende tarten zehatzeko, edo kaskua, aldameneko ikan gaiteko. Nik uste dut dana diela garrantzitsua, baina kaskua ere garrantzitsua izaten. Kaskun bat. Bai. Eta aldamenekoaren gainean ibiltzen zakite ere. Bai. Badezpada. Trenian atxula bezala, aukaldut baina. Hori ere. Bueno, baina gaur zuretzako bereziki prestatutako joko bat egarri. Sartu buzoak, mesedez. Bueno, Iban, hartuza kaskoa. Hau, alda nirea? Zuek hasi buzoak jansten, eta oantxe asalduko izuet, zein berretzuen. Zuek, satozten neekin. Pika! Aber, lekutxo bat hemen digan. Bueno. Hemen digan gauza politia ikustea, Bueno, hemen txea bi talde ditugu. Nire eskuitara, talde beltza izango zatetu. Bai? Eta zuek talde txuria. Egin beharrekoa. Ikuste zuen bezala, gure partaideak, Iban eta Leire, haidea buzo bana jantzten. Buzoa pelkroz egina dago. Bai? Orduan, pelotetan ikuste duzue, belkro arra jarri deula. Orduan, pelota botata, itxatxiko da, haien trajen. Egin berrekoa, alik eta azkarren, zuen partaideai, pelota bota, ea nork lortzen duen, bi taldetatik nork lortzen duen, pelota gehiago trajean itxastea. Esplikazio latza izan da, bai ez. Ulertu ezue. Argi, ez dugu violentziarik onartuko. Leirek zea olimpiada eta jundar du, eta Ibanek paketia zerbaitetako erabiliko du noizbait. Hori. Ez aldagia. Suabe. Orduan, talde beltza, Leire egin jungo zazte. Leire, zure egin beharra, pelota bilatu. Belkroa leku guztietan hartu, eskutan, ipurdian, leku guztietan. Xabi, niri ultrasur horre bota horre altzizkida pelotak. Bai. Ultrasur horrek? Bai, nire beldur pixat emantzi da, baina... Horregatik jarri diat alde honetan. Honez hauean matematika irakasle izateko itxura bat. Asmatu! Horregatik jarri diat eta maladeletxe lantzazekak. Latza! Presta hodete, ekipo beltza bai, ja zuek ja berotu zazte, bai? Leire, bai? Prest. Iban? Bai! 3, 2, 1, venga dura! Banaka pelota, que me cago en leche, banaka! Oye, ¿qué tal? Venga, vamos a chalito, ¡epa! Bombeatu biziator, oye, ¿qué tal? Oye! Zinuko, tangente! Zinuko, tangente! Gorkuza leire! Oye, ¿qué tal? Dale! Oye, ¿qué tal? Venga! Kontuz buruakin, kaskua buruan aurrekaldea dakala! Bueno, bukatu da, txaloa! Bila! Oso ondo, hemen dikan, desikuntza... Matematikako irakasleak malaletxeak alantak. Listo na, ultrasur! Ba, ikusi jaz, bueno, guazen kontaketa egitea, utzi leku pixkat, mesedez? Guazen! Kontaketa azkar hacemos Leire. Ondo. Bonita, no? Tak, atzekalda ere gabizu, baina zuek. Atzian kaskoik ez daka, Bueno, kontaketa, Iban. Polizia, polizia. Guazen kontaketa egitea. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bode, paketia. Kontuz. 14, 15, 16, 18, 22, 24, 25, 26, 27, 28, bale? Que bueno, txalo. Baterez? Atzian batez. Atzetik etziat egin bat? Ez, suerti esan dek. Guazen Leirekin. Eskuak, politazkak, 4, 6, 8, 10, 11 eskutan. Ikutzia bakarta. Eski. 13, 15, 17, 19, 20, 21, Han ez da 26? 26, 27, 28, 29, 30, 31!
Mikel Urdangarin abeslaria ez utxik egin. Aio! Kantuan, larun batetik aurrera, ETV baten.